Ester, usain oso berezia duen parke bat aukeratu duzu. Bai, Amoreiras parkea da. Hemen gaude Raton, Lisboako auzo batean, erdialdean. Eta, bueno. Zergatik da berezia parkea hau? Bueno, niretzako ni hemen alboan lan egiten dudalako eta egunero pasatzen naizelako hemendik. Hemen alboan lan egiten duzu, non zehazki? Arte galeria batean, Mubart deitzen da, eta Afrikako arte garaikidea lantzen dugu. Baina ona heldu aurretik, hainbat buelta eman dituzu zuk ere, munduan zehar Afrikako arte hori bezala. Bai, egia da. Justo ona urterrian heldu nintzen, baina Lisboara bizitzera etorri baino lehen urte batez egon nintzen Pragan, eta lehenago 6 hilabetez Guatemalan. Erakutsiko didazue hau apur bat? Bai, noski. Orain daukagun artista, deitzen da Antonio Ole, eta Angolako artistarik famatuena da. 50 urte baino gehiago daramatza hori artelanak egiten, eta izan da beste artista askoren irakaslea eta mentorea. Zerta, nola heldu zara Lisboara? Izan da pizka bat alde batetik kasualitatea. Egin nituen 20 bekak, ezen nire intentzioa hasieran. Ja nintzen urte batez Pragara, baina gero aukera hau ikusi nuen. Justo Janirek ere beka hauek egin zituen duela urte batzuk, eta ezagutzen zituenez bere oferta publikatu zuen hori gure portalean edo. Ikusi nuen eta pentsatu nuen aukera superona da, Lisboan bizitzeko, arte galeria batean lan egiteko, ez dela oso erraza igual beste modu baten aukera izatea. Bueno, hemen ere, banabil hori igual ekonomia edo zuzenbidearekin erlazionatu dauden lanetan. Adibidez, artistekin kontratuak egiten. Busti behar izan zara desente, ez? Jakiteko zer dan, ez dakit esan gremio bakoitza, baina gauza bakoitzari dagokion gauzak jakiteko. Bai, nik ez nukan ideiarik ez, honi buruz eta pilo bat gauza daude ikasteko, gainera galeria txikia denez, pertsona gutxiren artean, aspektu oso ezberdinak landu behar ditugu, eta horregatik ere interesgarria da. Eta nola egiten duzue? Adibidez, zure egunerokotasunean, zure egun bat nolakoa da, esan didazu, pasatzen zarela lehen egon garen parke horretatik, hori da zure lehenengo zatia, eta ona entzen zarenean zer egiten duzu? Gero, batzuetan, portugez klaseak egiten ditut, online, irakasle batekin. Gero, hori, janireltzen da, batzuetan badaukagu baita ere bilera etnarekin. Etna da Angolan lan egiten duen beste neska. Eta gero, egun bakoitza ezberdina da. Mundua da. Bai. Hori da, igual, oberena, lan honi buruz. Ez da bat ere aspergarria. Duela gutxi montatu dugu erakusketa bat hemengo beste auzo batean, 4 pizuko erakusketa 27 artistarekin, orduan, artistekin kontaktuan jarri, hori, kontratuak egin, obrak aukeratu, gero katalogoak egin edo artista bakoitzaren biografia idatzi, saiatu obrak saltzen, ez dakit pilo bat gauza. Zer da gehien gustatzen zaizuna? Artistak galeriara etortzen direnean, haien obrekin, badaukasulako hori haiekin kontaktua eta esplikatzen dute hori nondik atera den obra bakoitza edo zein den haien hori ideia edo eta da parterik kreatiboena eta igual beste lanetan ez duzu aukera hori izaten. Konturatu naiz, erakusketa bat egitea superestresantea dela. Osa dela, adrenalina asko dagoela lan honen inguruan. Pentsatzen nuen lasaiagoa izango zela. Galeria txiki bat, baina egia esan da ez. Gainera, nik uste dut Janire oso ausarta dela, egiten dituela proiektu super handiak, eta hori ere da erronka bat, eta gustatu egin zait. Espero nuena baino gehiago.
Saltzen da artea? Bai, bueno, hori da galeria baten kezka handiena. Egiten duzu erakusketa bat, inbertitzen duzu pila bat denbora eta baita ere dirua, eta kostatzen da gero saltzea, baina heltzen dira... Irabaziak, nola baita esateko. Bai, eta hasi gara online nahikoa saltzen, eta adibidez estatu batuetako bezeroak eta... Horiek dira gehien bat erosten dutenak, estatu batuetatik. Bai, oraintxe bertan bai. Nork erosten ditu hemengo obrak, Ester? Badaude bi erosle mota, batetik erosle instituzionalak, museoak eta olakoak, baina gero erosle partikularrak batez ere jendea beratza dirudunak. Batzuetan, hori, etxean gustatzen zaien zerbait izateko, eta beste batzuetan balore moduan edo inbertsio moduan. Esan didazu, 7 artista dituzuela, eta artista bakoitzak bere lana dauka, lan bakoitzak ezaugarri ezberdinak izango ditu, prezioi dagokionez baita ere. Adibidez, orain erakusketan ditugun obrak, badaukagu garestiena 18.000 eurotan dago, eta merkeenak 5.000 eurotara orain. Ester, zer da arte galeria bat, erakusketa bat gabe, ez? Bai, horrelako lekuak behar ditugu, plan esposizio handiak eta egin alizateko. Zer dago hemen gaur? Hemen baditugu 27 artista ezberdin, batzuk afrikarrak, beste batzuk beste leku askotarikoak, eta, eraikin honetan dela oso emblematikoa nik uste dut. Eraikina berez bada artea bebai. Zer da zuri gehien gustatzen zaizuna, erakusketa honetatik? Justo gela hau uste dut oso impresionantea dela kandun giroarekin. Hau da, Angolan taxi bezala erabiltzen den kotxea. Eta, baita ere badaude pilo bat obra batzuk ikusi dituzuen itsasoaren argazkiak eta oso polita. X Factorira etorri gara, Lisboan gaude, oso toki berezia da, kuriosoa, Ester, zergatik gomendatu diguzu toki hau? Oso giro alternatiboa daukalako, tabernak daude, dendak, galeriaren bat, eta baita ere oso liburu denda kurioso bat. Nik uste dut pena merezi duena. Liburu denda kuriosoak, barrura guaz, ikustera. Aukerarik izan duzu bertako jendea ezagutzeko, baita ere? Bai, sortea izan dut, hori, ni heldu nintzenean ja, nire oraingo taldeak zeukan beste talde bat olan, portugesen talde bat. Bai. Eta, gainera haiek festak antolatzen dituzte, daukete bere izena deitzen dira lifestyling. Epa. Eta, oso giro ona daukate. Izaeraz, ematen dute irekiak eta simpatikoak, ez? Hau da, erresa dela... Nik uste dut jende portugesarekin hitz egitea. Bai, nik uste dut ohituta daudela kanpoko jendeari harrera ematen. Eta osa gustatzen zaie adibidez gaztelaniaz hitz egitea, ingelesez oso ondo hitz egiten dute bai. Eta orduan beti daude jendea ezagutzeko prest, lagun berriak egiteko prest. Jendea ezagutzeko prest eta lagun berriak egiteko prest horretan, ligatzeko aukera ere badago herrialde honetan? Bai. Kostatzen da, edo ez da inbeste kostatzen. Ja gorria jarri zara. Nik uste dut Euskal Herrian baino errazagoa badela.